Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Sukena taldea ezagutuko dugu. 2020 urtean eman zituzten lehen pausoak, 2023an kaleratu zuten lehen diskoa, eta orain iritsi da kantu berriena, Ahotsura. Taldeaz gehiago jakiteko Oñatira etorri gara. Gaur, gurean, Sukena taldea. Azken bolada gure barrenean maiz pentsatzen dut bizitzak nora naraman neuk egin aldut nahi dudan bidea edo hartuko du. Biko formatuan abiatu zen Sukena taldea 2020 urte inguruan. Egun 6 dira, eta Naia, Eider, Iratxe, Asier, Xanti eta Xabi dira taldeko kideak. Sukena 40 aldixan sortu zen, eta hasiera baten helburua ozan sare sozialetara igotia, gure abestixak, gu kantuan berzio diferentia, bai. Bai, batez be hori, eta hien ezer motzak, ezer zerixua izan barik, hori, sare sozialetara igoten hasi ginen. Noizean behin igual gitarra akustikoakin joten geben baten bat, baina ezer gutxi. Eta gero ja poliki-poliki hasi ginen kalera urteten, eta hor ja gitarra akustikoa etorri xakun, eta menos mal. Eta SB Oñatiko gaztetxean hasi ginen joten, eta gero ja ondoko herrian bai. Ni sartu nintzen albikin batera 2022an, hori gure behin ja talde formatura eruatia taldia, eta hori sartu ginen, justo lehiaketa baten parte hartu bigeben, eta hori bai gura geben talde formatuan gura zen, eta horrean sartu ginen baterixia eta bajua, hasieran baterixia bajua, eta gitarra batekin, eta gero ja handikiun geben taldia. Nik hori Iratxekin batea sartu nintzen izan danbaka lehiaketan parte hartzeko, eta nire nola ez dakiten ezetz esaten eta parte proiektu bat presenta honostain ni beti holako baterixia joteko proiektutan guztu ebiltzen naiz, eta beste taldea neukan, da bi proiektu batea eruateko apustu egin nuen, eta hoxe, hola zin. Ni sartzen nintzen ja Naia eta Eiderrek kontzertutxo batzuk emun ostian, eurak akustikoan eta kontzertutxo batzuk emuten egin, eta poliki-poliki hasi ginen, eurak akorde gutxi batzuk ekixein, nik zezo segeixo neukan, eta danon artian formatu akustiko hortan esperientzia pitin bat hartzen, poliki-poliki gitarra elektrikoa sartu geben, eta jauku desberdinak egiten, baina beti formatu akustiko horren barruan. Ni betianik izan naiz gitarristia 12 urtetatik, eta 2022ko azaroan danbakan jo behin, boskote honek, eta hasian ez neko harrekoa, faritzen danbakara kontzertu ikustera. Eta izan da harrituta deiunitzen, nik espero honen hasi gotiak kajia joten hola, eta beste bisa gitarra akustikoa joten. Baina esan talde bat, eta inpresinore eroan eben. Eta gero hasi nintzen hasi ginen horretan, gure oso beste gitarrista eta bisa, eta ni sartuko naiz, eta azkenean entre broma barrura, eta Sukenara, eta gaur arte. Musikalki pop giroetara bideratzen ditu bandak bere doinuak. Hasieran giro akustikoak ziren nagusi, eta 6kotea osatu ala, giro elektriko goetan sakondu dute. Zuk ezaz moduan popa da nik uste dut gehixen entzuten duna, eta gero sortzerako momentuan bebai, musika pop lasaixa, oso lasaixa, ustaik esakuta nik uste dut gura barik hori urtete esakula, batzuk esaten dozko musika tristia entzuten dozue, negarriteko ez dakize, baina aski hola da, realidadia da. Eta hor gauz komodo, baina gisa da gero animauak be ustaik esakula. Lehenengo diskau apurrat ez danetik, baina azkenean igual ondiok bidea eraikiten poliki-poliki gabitzela. Eta bai dako antzekotasun bat azkenean ez kantu danak, eta baita igual Sukenan zentzia puska bat hola, kantu lasaiakin eta hortik hasi ginen eta ze etortenan. Taldean oso gusto diferentia dauz, baina egisa da kantuak sortzeko prozesuan nik uste dut nahiko ados jarri garela, eta zaila da, kosta usaku, baina hori estilo aldetik nik uste dut danok jarri garela ados. Eta hori batzuk letrak ikendu eta beste batzuk instrumentala sortzen dago, nahiak eta nik adibidez instrumental aldetik ideia askorik ez daku, eta bestiok bai. Nik uste dut hor gaina bi gitarrakin injar gehiago sartzen hasi gaela, eta horrek igual hasierako kantu akustikoetatik apurat eruan dozkula
kantu ez gogorrak, baina beste ritmo bat emotera. Nik uste dut, bai mantentzen dela, gero bai sartu gauza barrixak, eta bakoitzak hori bere instrumentuekin ino gauzak, baina bai mantentzen da hasierako hori, nik uste dut, bintzen letretan, eta gero hori azkenean bakoitzak bere instrumentuekin jau aldauna. Nik uste dut hasieran ino bezek etzeukan esperientzia asko mundu hontan, eta kantuak fanginen sortzen, baina nahiak izan dagoen moan lehen, apur bat, eta oiniratxe izan dagoen moan bakoitzak aldauena egiten, eta egisa da poliki-poliki esperientzia gabitzela irabazten, eta ez dakit, nik uste dut, oin adibidez gauzela sorkuntza prozesu baten ez, apur bat, ezagutza gehiago dakula, badakikula, hemendik bai, hemendik ez dakit, gabitz poliki-poliki hasten. Nina ez guztiz musika amerikano dut, oso amerikanua, eta hasi Green Day eta Blink olako gigantetatik eta talde ezagunauak, gero apur bat musika gogorraua, metala eta ez zain musikain komertziala, eta gehixen bat hori. Nik azkenian ustot zukenakin dagoten loturia dela, doinu melodikoak eta gitarrak lotzen duen musika guztain izatela. Eta nik ustot jentiak egin handixo edo gutxixo batian, ze bakoitzak bere gustuako, baina jenteanak ikuspuntu horiak, hola. Ni naiz asko Xantin pilo bat polo opuestua. Ni musika euskalduna konsumitzen dut, pila bat. Ez dakidan herri honekin dakoten loturia do, baina nik txiki-txikiatik entzun dut euskal musikia eta, ez musikia bakarrik. Pirritx eta porrotx eta olako paiazo pilatekin hasi naiz, orduan, nik musika euskalduna entzun dut asko, eta hoxe. Taldearen diskoa 2023 urtean ikusi zuen argia, guztiak gordetzea ezinezkoa da izenpean. Taldeak oroitzapen ederra ditu, garai honen inguruan. Oroitzapena nik uste oso ona dakula, hori izan doan iderrek, hori gatozela pasau batetik ez dakula hor esperientzia hondirik, eta izan zen esperientzia politia danondako bete euskuna pilea. Eta zuk zauzun moan, nik igarteot adibidez pilea grabagoen egun hortatik madura bindula, musikalmente eta daneako, sorkuntza prozesuan orokorrian, musikia iteko, letrak iteko orduan, dana izentzua eta rapoten, eta esperientzia moan horrekuerdo moan dakot politia, nondik hasi ginen ikusi jendalako, eta zela evoluzioa du. Niak gordain naiz hori igual arabietan nahiko lasai, baina geroan sartu ginean ni behintzat nahiko burritxo garri nintzen lehenengo aldixea zela hola grabaiteno. Eta, apur bat, aste intensua izan zen, egon ginen hori, 5 egun, 6, ez da izan bat izan zian. Dano batea, bizitzen, eta egunero faten estudiora, eta baina oso politia izan zen hori. Gainera, eske danok batera egiten genen. Estudiora danok sartzen ginen, hori bai aritzekin komentau geben ez. Normalian igual faten diala banaka edo hola grabaikera gu. Danok gura doren bizi, lehenengo momentutik dano batera. Eta intensua izan zen, baina, bueno. Hoi luzera da, ja polilla. Nik uste kristun diferentzia. Azkenean ideia bat iteko lehenengo diskuan maketak bezeukan, kantuanak, eta hori normalian taldeanak maketak inakoi, eta grabauta 3 aste o 4 aste lehen hau minimo, eta gu eze bari fanginen. Maketa barik eta haber zurteten zen. Eta bigarrenean denpora gehiago, zeukan 2 egun kantua grabaiteko, eta gauza garbixau, zati honetan gitarrako arreglo doia, hotzatan zati honetan hau doia. Eta diskoan zen gehiago, zehoz gomendatuzko baritzek, barura, zegu zen apur bat. Nik uste dut orokorrean nahiak eta bixok sortutako lehenengo kantuak izan ziala, idatzik eta dana, eta taldeko lehenengo kantuak izan zian. Ez dakit, poliki-poliki idazten fanginan, sortzen fanzian, gero partekaketan, baina, klaro, nahiak eta nire hasieran zen, apur bat lotzatik partekaketan geben, ze lehenengo aldixea zen iken geben lagolako zerbait, baina, ez dakit, danok puntu berdinean geuzen orduan, gure lehenengo kantuak. Zukena taldearen indargunetako bat nahi eta iderrizpen ahotsak dira. Kantuak 2 ahotsetara besteak ere ukitu berezi ematen dio taldeari. Nik uste dut beti komentau izan dula ez, zela 2 ahots garen bixok
eukibidago ja presentzia berdina moan, eta azkenean hori dela igual baita zukenako berezitasuna edo zukena musika estiluan esentzia edo, ez dakit, bi ahotz eukitia. Eta nik uste gauzela puntu baten igual apuratik ikasten, gure ahotzak erabiltzen zela, zela beraztu ez, bakoitzan ahotza hemen igual, zu hobeto ni ez, ez dakit, apur bat, bisok kombinatzen, bisok abesten, baina bakoitzari ataraten bere puntutxuak. Eta hori ikasten gabitzela poliki-poliki eta seinale hona. Azkenean zukenan puntu fuertetako bat, adierazgarrienetariko bat, bai da, bi aizpan arteko fusiño hori, eta nik uste dut hori aprobetxo biharreko zehose dela, baina beti, astu bari, atzetik dagoen musikiak be, baloreia aporta hori dauela horra, eta horra. Kantuen hitzak ere bi aizpen eskutik datoz. Letra bakoitza mundu bat da, baino badituzte gauzak komunean. Lehenengo diskuan sortu geben abestixak separauta, ez? Osea, batzuk zuk eta beste batzuk nik. Egisa da igual baten bai dagoela jona, hemen estribilloa etxatuteten, bai. Hemen ez dakile blokeauta nago eta igual elkar laguntza hori bai dau. Eta oin azkenengo kantuan bai izan da bisok sortu duna. Nik uste kantu bakoitza dela munduaz eta bakoitzak egin dagoela gain baten inguruan, baina bakoitzak dako zehose diferentia. Orokortasun baten bai egin dagoe, ez dakit, tema orokorran inguruan berroa, baina diferentia dira esango neke. Baina gura barik bai dako loturatxo bat, ez? Bakoitza bai da bakarra, baina gero gura barik lotuta dauz, ez dakit, igual, azkenean bisok musikalki nahiko gustu antzerakoak daku, telebistan eta ikusten duna pelikulak talabe nahiko antzerakoak dira, bihar berdinetik sortutako kantuak dira, orduan gura barik bai dako iloturi. Izaten da apur bat urteten xakuna eta bai saiaketan gara, ni behintzat egurot saiatu apur bat, ez dakit, sakonauak, izango izaten letra batzuk, danetik egon bidala, baina apur bat bai emuten lanketa gehiago igual letrari, oin disko honetan, igual bai egon da lanketia, baina hortan be ikastia eta sakonketia. Taldearen kantu berrienak ahotsura izena darama, eta egunotan ikusi du argia Pletin ekoiztetxearen bideo irudi ederrekin. Kantu berriak aro berri bazabaltzen du. Berriz ere hemen, gaua luzatzen hasia, ta ni berriz zure bila. Gabonetako porretan fanginen grabaikera gure azkenago kantua ahotxura. Azkenian oso gustora ginen aritzekin gure lehenengo diskoa grabaiken. Kriston gertutasunak, kriston konfiantzia, dano guzen oso komodo eta berriz behan ajo ginen bai. Aurretik ginen bideoklipa izan dira, bat gukin jazila bait, eta bestia bai lagun baten laguntziaz, igual gehiago dakixenago baino, horren inguruan, baina bai hontan hori aukeratu geben gura gebela inzeo zehola politxa zeixua eta hori Pletinak inin geben eta oso gustora. Geukan apura pentsauta hori, jake eta agian single bat bakarrik kantu bat, entzun izatea zoze potentia o emaitzakin guztu bakatea. Guri be Pletinakoak esan dozkuenean 6 ideia ukain bideokliperako, nik uste danok zangebela baietz, lehenengoan asko guztu jakun ideia, eta bai zuk esan dozun mogan, azkenean dira leku asko, lagunak eta bideo hor askarrak eta bai oso gustora geratu ginen emaitzakin da gisa esan. Lehen be aipatu du moura, lehenengo disko hortan izan zen pitin bat, ez dakitzela esan, asketa bat aurretik egin jauzen kantuana, eta honetan fango gara pitin bat bide bat jarraituz, eta pitin bat gure izan du ritmo pitin bat askarrauak, eta hortarako gitarrak bastante landu behar esan du bai. Oñati herriti dator zukena saikotea. Musikalki herri bizia da Oñati, eta Eltziaguneko entsegu lokalak, Antixena gaztetxea edo Berduri Jol gaztelekua ezinbesteko musikaguneak dira. Guk kriston suertia dago, herrixan eukile holako
holako edifizio bat, hori zauzun moan dauz musikatik aparte ekintza pile jende. Nagu musika zegoak izan da, dauz lokal pilea. De hecho, lista espera dagoela esango neke, jentia sartzeko, eta hori seinale ona. Eta beti aukeria emun dagoela herrixak, musika grupuak sortzeko, azkenean aukera gixo dago, ez? Eta guen nola hortik urten gaen, hola jarreketako. Gero azkenean ikusten da, oinatik talde pilea hauzela, eta nik izot horretik dela baita, imoten da aukeriatik. Asko abitz urteatzen da seinale ona hori. Estilo diferentetan da... Bai, oinati nik uste nahiko zentzu hortan, nahiko aberatza dela edo ez. Azkenean auzotako pilea jai dauz, eta beti dau talde, oinatiko talden bat hor sartuta eta gero hori Antixina gaztetxean aukeria mutotze beti joteko, eta gaztelekuan oso kontzertu politak egoten dira baita oinatiko taldeenak, eta danetik, baina oso. Nik uste dut bai dela garrantzitsua, lehen aipatu Mauraltzia moduko lekuak egotea, jente gaztiari aukera hori emuteko era samur baten, ze bestela bakarrik arlo ekonomikoari begiratuta musika egiteko gogoak kendu itxasatu. Oroitzen naiz lehen txikitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Lehen bostetan jolas parkian, ontxosnako holtza gainean, zelako zortian eria, betikuekin jarraitzia. Kantu berria kalean kontzertu bira abiatuko du taldeak. Emanaldi askotxo hitzartu dituzte dagoeneko, eta aurrera begira ere horretan sakondu nahi dute, eta zergatik ez, amets egin ere. Baina, justo azkenengo asteburuan Durangon egon gara, aspaldiko partez berriz igo gara estenatokira eta oso ondo joan da egiz esan, oso pozik gauz. Martxoan joango gara Gasteizera, 2000-zera, eta Donostira, Kutxa Fundazioarekin, eta gero bebai, kulturrestegunien egongo gara bebai Arrasaten, eta gero ja apirilan, Gazte topagunien egongo gara, Aierran bebai, eta Bilbon. Hor bebai paketia, justo 2000-an egongo garela Maskak taldiakin, eta Kafe Antzokixan gure lagundian burutikeko lagunekin baita. Bai, justo ontxe datozen fetxak eta lekuak, ezken ikuste dut diala, nahi kriston ilusioa ikendoz, baina gisa da igual bai guztiak izatela Euskal Herritik kanpo urtetia, Barcelona batera, Madrid batera, kriston ilusioa ingo nostan. Nik esango tor, lekua esatiatik, eta ez dut hain imposible ikusten, baina nire ilusio asko ingo nostan Donostiko piratetan jotia. Azkenean Donostien etxeaku, oinatiko jente asko mogan, eta ez dakit 8, 9, 10 urtetatik akordaik naiz, urtero kontzertua ikusten La Flamenkan, eta hor jotia kriston pasadi izango zen. Niretzako nik hasieratik esagot, euskal musika asko gustatu izat, eta ja lehenengo kartelera honetan urten dian izenak ikustia, niretzako da pasada bat. Olako leku askotara fanez ni ikusle moura, eta pentsa esat horra igotia hemen zukenan bi gitarra akustikokin hasi zen proiektu batekin, niretzako da pentsau ezin joten, ezin eben zehoz egin, bai, orduan nik uste dut nire amezetako batzu bida bete dutela, eta hain hasi biako nahiz pentsaitzen ze gehixegu dagoen. Izan ere, 40 minuturro jaialdian jo berri du taldeak. Bertan bizitakoak bero ditu bandak oraindik, eta irrifarrez gogoratzen dute eguna. Sensazioa izugarria. Gaina joen lehenengo, betik izaten dela igual momentu txarren ez dakit esan, baina jentia hau ondiok ez dau girua, jentia normalen egon besta egiten, eta flipauta alde junien, ze beteta, evidentemente ez zuen resintuana beteta, baina teknikoraino beteta, eta atzien jentia abesten, hor anekdota moura momentu baten argisa fan zan, eta jentiak abesten jarraituen. Eta etzan kantu ezagunetarikoa bez, orduan badaku hor jarraitzaile batzuk eta bete egin zau ez. Eta azkenean sensazio honak ineliketa zara. Bai, edozein lekutan kriston ilusioaz baten gara beti, publiko daneritan eguteko prest, eta egisa da igual oin arte bai jodula gehiago gaztetxetan eta igual txosnetan, eta hain justo datozenak bai diala Antzokitxan edo, baina berdin kriston ilusioakin eta kriston gogoakin, azkenean leku diferentia dira eta bakoitzak bere zitasuna dako. Azkenean, gu beti fan izan gara bai olako jaialditara ez, eta zu gonbidaketia horra bada responsabilidade bat edo
eukitea, eta gu oso posibe bai gu horra gonbidak etiarren, eta hori helburua izanik dana gustora eta posik. Azken boladan gazte talde ugariari da zabaltzen gurean, eta Sukena eszena horren parte dira. Belaunaldi berriak indarrez datoz, eta hauetako asko poparen edo rockaren bidetik. Nik uste ontsu bertan nahiko momentu honian, esango neke ez dauela zentzu hortan musika, euskal talde gazte desente da bitzelako urteten gaina hori danetik, ez dala danak estilo igualekoak, eta hori jota berazgarria pentsatzen izate gisa. Nik be uste dut oso momentu ona dela euskal musikan, ez dakit, pausuak iten hasteko edo ez, danetik entzuten dela, zuk esan dozun moguan, eta hori, esan dozun danak Malko, Aier eta honei danak diagu baita egunekortasunean entzuten dunak, orduan. Aski da gelditu erloju erdoildua, noiz bukatuko ote da amets doa. Iesik dabiltzan hainbeste aurta gazte, une oro bizitzak arriskuan jartzen. Sukena taldea disko berri izango denaren sorkuntza prozesuan dago. Irtera data zehatzik gabe, gauzak lasaiki eta ganoraz egin nahi dituzte. Kantu bakoitzari behar duen denbora emanez. Baina bagoiaz denporatxo bat ensaio asko egiten eta ordu asko sartzen, baina gisa da gauzela sorkuntza prozesu baten. Nun gauzen erosuen, nun ez, hemendik bai, hemendik ez, kantu hau ez, kantu hau hemendik igual zeo aldu atara, eta hola gabitz. Así que, hori, gube ondio espektante. Sukena eta gisa esan hasieratik ez da izan Onaia eta Iderren gauzia bakarrik ez Guseiron gauzia. Gure inguruan gisa esan suerte asko daku eta beste lagun batzuk bilduxeku proiektu ontara. Naiz eta gero benetan ez dian estenatoki gainera igoten, hor dabitz gure inguruan lanian, izan aldana Ima Estudio soinuan lagunketan ibildeana, Oierrian izibilia guri lehenengo bideoklipak eta egiten eta kontzertutara argazkisak taratera etorten, eta azkenengo momentuan bilduxakun Inigo Arlanzon eta Txusmo baita. Sukena ez talako 6 pertsonako proiektua bakarrik, baizik eta ez da ita 10 pertsona dauzela barruan sartuta eta hemen bakoitza bere alia jarten. Hori da, poliki azkenean ikasten pan, prozesu danian ziar, eta atorrena gu eskola zagaliko, ez dakit ikusten, espektantez, esan da memoralen, eta horri ikusela erantzun, datorrena ondo hartuko nik uste. Bengo sortu, eta ikusiko da, esan dozun moan, poliki gabit, eta hori. Ondo guruen gauzak, denporiakin, bakoitzak bere iritzia esaten eta ados jarten, orduan horrek denpora bat gura dago eta horra bitz.